Hombre, kaixo! Ni Benito Aitona naiz, eta orain zakarrontzia botatzen ari naiz. Hor ikusten duzuen etxetikan, onaino etorri behar naiz zaborra botatzera. Eta nik, 85 urte ditut hori edo, eta zarregia naiz. Hori oso urruti dago, norbaitek zerbait egin beharko du. Orain atezateko sistema berriarekin. Ez duzu, zaborra botatzera onaino etorri beharko. Etxeatarian botako duzu. Hombre, kaixo, hemen berriz, orain portabera eta behar gara, zaborra botatzera. Oso motxarra. Eskerrak Benitok aurkitu zintuzten kalean. Hoixe. Espera. Onaino etorri beharra zaborra botatzera. Gaurkoz bukatu dugu.